Zu, sortu zinen lekuan ere bai, ni sortu nintzan lekuan, gaua duzu beti, eta jendearen beitan elurra erortzen da. Han ez da oroitzeaz aparte besterik egiten, baina zer duzu oroitzen? Herrialde berdeko gauzak oroitzen nituen nik. Eta zeren bilaxin zira ona, ez dakit oraino. Oihartzuna bezalakoa zen dena. Gertatu eta oroitu, kontatu eta oroitu, berriro kontatu. Eta oihartzun lasaitu bazen guztia. Errepika ualdua bizitzaren iraupen lausotua. Gizon baten bilaxin nauzu, esan zuen agureak. 20 urte egon natzaio iharduru, orain hemen edieren niala. Entzun duzu amatazalen izena? Ez da jiten ahal agian. Ez, izen hori ez ezagunekin ez dela aipatua behar erran hoi diguzu gure amak. Haren bila hemen nagozu. Hemen ez duzu edirenen, bota zuen aurrak. Engoiten egunen arandian bizi baita. Eguzkiak agurearen masail zimurtuak erretzen zituen eta begi zabalak. Zuk ez dituzua betazalak zarratzen, galdetu zion aurrak. Ez, ez duzu hori, ez baitizkizut zabaltzen ahal.